Gure kontsultan Gipuzkoan dago, Bergaran eta Hondarribin. Gaude lau osteopata, Leire Ruiz Diaz, Leire Gomez, Aintzane Balerdi eta Nine Miren Arzak. Kamilatik tratatuko zaitxuegu osteopatia sistemikoarekin. Ni Leire naz, Bergarako konsultan hau, eta gorputzetik zure gorputza blokeatzen ari dan eta bizitzen ari zaren zailtasunari beste begirada bat ematen lagundu ahal zaitxugu, eta horrek sortu alditxun sintomak askatzen. Mota danetako sintomak, minak, bildurrak, ansiadia, bertiguak, dermatitisak, loitzeko arazoak, harremanetarako arazoak, mota danetako sintomak. Kaixo, ni Leire Gomez naiz, Hondarribiko konsultan itet lana. Gugean lantaldia espezializatuta gaude, sarritan jatorria, asimilatzea kostatzen zaigun bizipenetan duten minak bideratzen. Gure eskuan bitartez laguntzen dugu min edo ondoeza osatzen, eta aldi berian gorputzean gordeta gelditu den emozioa askatzen. Kaixo, ni Aintzane naiz, Bergarako konsultan egiten dut lan, Kamilatik ere, eta nire lankideak esandakoari gehituko nioke gure akonpainamendua moldatzen dugula edo egokitzen dugula pertsona bakoitzaren erritmora eta bere prozesuak duen beharretara, eta horrela modu honetan pertsonak duen gaitza edo mina edo zailtasuna osatzeko eta aldi berean pertsona indartzeko. Eta gero Iñaki Arana laguntzen digula, zenbait kasotan laguntza pixka gehiago behar badu emozionalki, berak egiten du lan honek. Kaixo, Iñaki Arana naiz, eta konsulta honetan eta talde honetan dagokidan funtziotik pertsonarekin, elkarrekin, atentzioa jartzen dugu eta begiratzen dugu bizitzen ari dan bizipen hori, bere testuingurua kontuan hartuz, jatorrizko testuingurua eta egoera bizitzen ari den testuinguru hori ere. Tresnak eskainiz, baliabideak eskainiz eta estrategiak bere zailtasuna bideratu dezan eta baita indartu dadin bizitzan. Nire aportazioa konsultan bi arlotan, bat da nire lankidei apoiatzen nolabait, alderdi emozionaletik akonpainamentu gehiago behar duten pertsonekin. Eta bestetik, coaching sistemiko aldetik, pertsonak iristen dira aldaketa baten beharra dutelako edo zerbait ulertu beharra dutelako. Orduan, begirada sistemikotik tresnak eskaintzen dizkiegu, euren beharrak atenditu ahal izateko. Yolanda Gomez naiz eta nire lana zentro honetan zuen deiak erantzutea da, bai kontsultan egiten ditugun saioetarako eguna eta ordua zehaztea, eta baita bertan eskaintzen ditugun zerbitzuen inguruan informazioa erraztea. Bai konstelazio tailerrak, osteopatia sistemikako ikastaroak, eta pedagogia sistemikoa eta konstelazio familiarren formakuntzen inguruko informazioa. Eta Mirenek esan duen bezala, Bergaran eta Hondarribian gaude. Seioik elkartzen gaituna da begirada sistemikoa.